badakizue, Bilbo 2020 garren urtean burutuko den Eurokopan egoitza hiria izatearen gaia mundu guztiaren ahotan dagoela. Eta batzuk onartu nahi ez badute ere, eta gaia parametro ekonomikoetan kokatu nahi badute ere, gu desde luego pentsatzen duguna da, oinarri politiko sakona duen gai bati buruz hitz egiten ari garela. Gu desde luego esan badugu lehenengo gauza da, gu ados gaudela Bilbo Eurokopako egoitza izatearekin. Eta errepikatzen dut, gu ados gaude Bilboko hiria Eurokopako egoitza izatearekin. Baina, hau esan da, eta uste dugu baita ere, impultso ekonomiko garrantzitsua izan daitekela Eurokopa hau Bilbora etortzea, pentsatzen duguna baita ere, aukera ezin hobe baten aurrean aurkitzen garela, gaurdanik eta guztion artean, Eurokopako partidu horietan, Euskal Selekzioa modu ofizial batean parte hartzeko. Eta gainera guk uste dugu ez dela guk dugun desio bat, baizik eta euskal gizartearen gehiengoak azken urteotan horrela sentiarazi du eta indar politiko gehiengoak horrela defendatzen badute ere, uste dugu behingoz badela garaia eta aukera ezin hobe baten aurrean gaudela, desio hau, gehiengoaren aden desio hau, errealitatea bilakatzeko. Eta planteamendu politiko hau da, guk datorren urtarrilaren 30ko udalbatzara eramango duguna. Dakizuen moduan, gai hau, mozio bezala alderdi sozialistak aurkeztutako mozio bezala eztabaidatuko da, eta guk bi puntu dituen emendakin bat aurkeztuko dugu. Emendakin honetan, enplazamendu bat egingo diogu Espainiako Futbol Federazioari, non 2020 garren urtean ospatuko den Eurokoparako Bilbo izatea txapelketarako egoitza, Euskal Selekzioa etxeko talde bezala baldintza errespetatuz, eta emendakin honen bigarren puntuan eskatuko genioke ere Espainiako Futbol Federazioari aurreko puntua bermatzeko FIFAren estatutuen 10.6 artikuloa aplikatzea. Hau da, Euskadiko Futbol Federakundeari baimentzea nazioarte mailan selekzio ofiziala izateko, Dinamarkak Feroe uartei baimentzen dien bezala. Eta zer esaten du FIFAko artikuloen 10.6 artikuloak? Hain zuzen esaten duena da, Espainiako Federazioaren baimenarekin, momentuz independentzia eskuratu ez duen herrialde bateko elkarteak FIFAn bere onarpena eskatu dezakeela. Hau da zehazki artikuluak literalki esaten duena. Eta beraz gu planteatzen duguna da, erabat egingarria dela, borondate politikoa dela bakarrik beharrezkoa dena, eta desde luego dela euskal gizartaren gehiengoak exigitzen duena. Horregaitik pentsatzen dugu Espainiako Futbol Federazioak egun gai honekin duen betoa altzatu behar duela eta norabide horretan interesgarria izan daitekeela Bilboko udaletzearen enplazamendu zuzen bat federazio honi. Guk jakin badakigu eta ulertu esakegu inkluso, badagoela gizartaren zati bat edo hiri honetako hainbat bizilagun nahi dutenak Euskal Selekzioa San Mamesen jolastea. Baina ulertu behar dena baitare gizartearen gehiengoak ari dela Euskal Selekzioa San Mamesen jolastearen aldeko aldarrikapen, etengabeko aldarrikapena egiten. Eta ez de logo, aldarrikapen horren aurrean ezin da beste aldera begiratu eta, desde luego, arduradun politikoek ezin dute ezikusiarena egin. Gu, desde luego, aurrera pausuak ematearen aldekoak gara, eta uste dugu ere, udaletxe honen partetik mota honetako adierazpen batek lagundu dezakeela. Eta, pentsatzen dugu gainera, guk udalbatzara eramango dugun emendakin honekin bat egin dezakela EAJ alderdiak desde luego, ikusi dugulako azken egunotan bere hainbat kidek egindako adierazpenak, non egoitzarena esaten duten, baina baita ere Euskal Selekzioa bertan jolastearen aldeko posizioak defenditzen dituztela, baina baita ere uste dugu posible litzatekeela baita ere alderri sozialistaren babesa jasotzea. Azkenean alderri sozialistaren mozioan soilik esaten zena zen Bilbo Eurokopako egoitza izatea, eta guk pentsatzen dugu gure emendakin honek biltzen duela bere mozioaren espiritua eta gainera
gainera, gehiengoaren nahiaren errespetuare bermatzen duela. Orduan, errepikatzen dugu, gu ados gaude Bilbo Eurokoparen egoitza izatearekin, Bilbo Eurokoparen egoitza bai, baina Euskal Selekzioa San Mamesen Eurokopan modu ofizialean jolasten ere bai.